Bai, bueno, Joseba, lehenengo eta behin, zelan dau taldia, ba, pixka bat esplikatu Bautista, Mateus, Javi Martínez, dauz duda hor, Corpas ez nuen lehengo egunean entrenamentuan ikusi, orduan, zelan dau taldia? Bueno, ba, azken ez, lan saio bat daukagu orain, bueno, duda batzuk dauzkagu, bueno, jokalarion egoerarekin, bueno, Mateus berreskuratzeu dugu eta beste guztia ba, ikusi behar, ez, azkenengo ba, lan saio hontan, ez, bueno, ikusiko dugu ba, jokalari horien azken egoera eta horren arabera, ba, bueno, deialdia eta 11koa erabaki, ez? Bueno, ziur dagoena da Mateusen, bueno, berreskuratzen dugula eta beste guztia ba, ikusi behar dugu ba, azken momentura arte, ez? Arratsalde on, Joseba. Arratsalde on. Beste irteera bat, eta itxuraz irteera zaila. Esan genezake ia-ia, ba, errebelazioa izaten ari den taldearen zelaira joango zaretela. Bai, partidu zaila. Beraiek talde oso on badaukate eta gainera ba, oso sendo daude batez ere etxean, ez? Baina, bueno, guk ere ba, gure ideia da gure partidua egitea, bueno, ba, presio oso altua eta oso zorrotza egin, eta horren ondorioz, ea, ba, bueno, beraien zelaian, lapurtze ditugun, baloi asko eta ba, erasora joan, ez? Bueno, nahiz eta jakin beraiek talde oso on badaukatela eta beraien momentua oso oso ona den, guk ere badakigu, gure partidua egiten baldin badugu, aukerak izango ditugula garaipena lortzeko eta hori izan behar da ideia, ez? Bueno, bai, defentsiboki eta bai erasoan gure irudirik onena ematea, ez? Bestela ezinezkoa izango da han irabaztea, baina, konfiantzaz gaude, jendea prest dago horrelako partidu gogor bate jokatzeko eta bueno, espero dugu bigarren itzuliko emaitzak etxetik kanpo askoz hobeak izatea, bueno, lehenengo partidua Eldan irabazi genuen eta gure helburua biharko partidua ere irabaztea da. Ederren taldea da hemen Ipuruan irabazi duen bakarretako bat, partidu hori aintzakotzat edo eredutzat hartu leike, zerbait, ikasi zenuten partidu horretan? Uste dut partidu ezberdinak izango direla, ez? Beraiek, bueno, normalean baloi jabetza izate dute, ba, ia partidu osoan, eta hemengo partidua, ba, guztiz, alderantziz izan zen, ez? Baloi jabetza gurea eta beraiek, bueno, defentsiboki oso ondo eta kontraerasoan, ba, mina egin ziguten, ez? Uste dut biharko partidua ezberdina izango dela. Azken bolada hontan uste dute beraiek, askoz ere zuzenago ari direla jokatzen, ez hainbeste, ba, paseekin eta hortarako ere prest egon behar gera, ez? Baina, bueno, argi dago, ba, beraiek daukatenean, baloi jabetza, gure helburua, ba, presio oso zorrotz bat eta oso gogor bat egitea, ba, bueno, beraien, zelaian baloi asko lapurtzeko, ez? Uste dut, bueno, beraiek teknikoki jokalari oso onak dituztela, baina gure, presioa, bueno, sendoa baldin bada, uste dut, bueno, gol aukerak sortuko ditugula, eta gero baloi jabetza daukagunean, azken boladan, egiten ari garena, ez? Eraso oso azkarrak, eta hori izan behar da gure helburua, ez? Biharko ere bai. Egia da, Eldan pixka bat apurtu zenutela bolada beltz hori, taldea gainera bigarren zati ona egin zuen. Nola iristen zarete, ze sensazioekin iristen zarete neurketa honetara, etxetik kanpoko partidua dela kontutan hartuta? Ba, oso gogotsu, ez? Egia da, gure lehenengo itzuliko, zenbakiak etxetik kanpo oso txarrak izan direla, baina aldi berean egia da, galdu ditugun partidu guztiak, gol baten gatik izan direla, ez geunden hain urruti, baina, hobekuntza bat, ikusi behar genuen, uste dut, Eldako, bigarren zati hori, eredutzat hartu behar dugula, zeren, bueno, erasoan mina egin genuen eta gero defentsiboki, bueno, jendea, prest, asko laguntzeko, ez? Eta biharko partidua hori izan behar da, ez? Baina, bueno, gure helburua ez da, Beraiei ematea baloia eta bueno, defentsiboki ba, pasatzea partidu guztia. Hori ez da gure helburua. Guk ba, erasora nahi dugu jokatu, beraiek batez ere etxean baloi jabetza izate dute momentu gehienetan, baina gure helburua guztiz alderantzizkoa da, ez? Beraiek ba, baloi jabetza dutenean gure presioa oso oso indartsua izatea, ba, ea, ba, bueno, talde moduan prest egon beti aurre utze defenditzeko eta bueno, badakigu horrelako defentsak ba, arriskua daukala, baina horrelako zaila irabazteko, bueno, arrisku horiek hartu behar dira, batez ere presio aldetik, ez? Bueno, ba, noizean behin presio hori gaindituta gero, ba, gol aukerak etorri daitezke, baina gure helburua baloi asko lapurtzea da, eta bueno, nahiz eta ikusi azken bolada hontan beraiek joko luze eta joko ba, bueno, direkto asko egiten ari direla, eta hortan ere ba, prest egon behar gera, ez. Bueno, claro, presioa handixa da, ze azkenian, ba, bueno, hemengo berdinketa, ba, azkenian, ba, playoffetik, ba, atzerago laga zaitxue, orduan, hor, presio hori somatzen dozue? Bai, egia da, ba, gure helburua sailkapenean, gorutze joatea dela, ez? Eta horretarako ezinbestekoa da, garaipenak lortzea, ez? Bueno, argi daukagu lehenengo itzuli osoa aztertu eta gero gure hobekuntzari nabarmenena etxetik kanpo dela, ez? Bueno, ba, lehenengo, ba, partidu hortan Eldan, irabazi genuen eta nahiz eta partidu ezberdina izan biharkoa, helburua berdina da, ez? Uste dut, gai garela, prest gaudela horrelako partidu bat, ba, jokatzeko, eta nahiz eta jakin, ba, arerio gogorra eta partidu zaila dela, gure helburua hori da, ez? Partiduaren bila joatea hasieratik eta ea gure partidua egiten dugun, ez? Beraiek, bueno, konfiantzaz daude batez ere beraien etxean, baina guk badakigu, Eibar on bat ikusi ezkero, aukerak izango ditugula, ba, garaipen hori lortzeko, ez. Joseba, toca salir otra vez lejos de Ipurúa. A priori a un campo que da la sensación de que es complicado, aunque al que o frente al que tal vez está siendo la gran revelación de este campeonato. Bueno, a ver, más que revelación, creo que tiene muy buenos futbolistas. Creo que Eder, pues, ha puesto su sello, un equipo que combina muy bien. Es verdad que últimamente está siendo, pues, un juego, más directo, ataques más rápidos y bueno, yo creo que en esa combinación es lo que les hace más peligrosos. Sabiendo el test y la prueba que tenemos, mañana, que es un gran equipo, es un partido difícil, pero estamos preparados para dar nuestra mejor versión. Bueno, creo que después de analizar la primera vuelta, nuestro margen de mejora fuera de casa es muy amplio y bueno, así como en Elda conseguimos ganar, sabiendo la dificultad de mañana, vamos a por los 3 puntos. Sabemos que es uno de los mejores equipos de la categoría, pero sabemos que si vemos al mejor Eibar, podemos ganar a cualquier equipo, incluido a este gran Elche, ¿no? Bueno, creo que nos conocemos muy bien, los equipos, los entrenadores y bueno, cada uno va a intentar, pues, potenciar mucho sus virtudes, ¿no? Ellos, evidentemente, tienen muchas, muchas virtudes, pero nosotros también. Y creo que nos llega un partido tan exigente en un momento muy bueno, porque si queremos ir escalando posiciones, bueno, victorias en campos como el de Elche, el Martí Valero, no son 3 puntos más, porque es un equipo que te exprime mucho, te exige muchísimo, pero bueno, creo que estamos mentalizados para hacer un buen partido y ganar. Tú lo has dicho,. Tal vez en los últimos partidos está jugando un poco más vertical, pero normalmente los equipos de Eder son un equipo de mucha posesión, de intentar mandar con el balón. ¿Cómo se le hace frente a un equipo que apuesta por tener el balón el mayor tiempo posible? Pues bueno, incomodándoles, con presiones altas, presiones muy intensas, evidentemente comprando el peaje que de vez en cuando te van a salir, porque son jugadores de muy buen pie, técnicamente muy buenos en todas las líneas, pero debemos de ser muy agresivos, ¿no? Porque, viendo equipos que van un poco a medias o que van con pocos, enseguida van encontrando jugadores libres y llegan con mucha facilidad. Es un riesgo defender así, pero nosotros estamos convencidos de que es la mejor manera para ganar y vamos a ir con todo, confiando en la determinación de nuestros jugadores. Creo que ya estamos en la segunda vuelta, ya empezamos a descontar jornadas y sabiendo que es un partido muy exigente, creo que estamos preparados para ganar y con esa idea vamos, ¿no? Creo que el Elche nos va a exigir ver al mejor Eibar para ganar, sino con el nivel que ellos están dando es muy difícil, ¿no? Pero confiamos en nosotros, confiamos en nuestro plan, en lo que vamos a hacer y evidentemente vamos a ir con todo para incomodarles y para que se juegue el partido que nosotros queremos y no ellos. Porque, como decías, ganar en el Martínez Valero quizás sería, pues es el campo más inexpugnable de la categoría, sería ese golpe de efecto que tanto estáis necesitando. Sí, sobre todo sería una victoria de prestigio, porque el Elche, además de todos los puntos que está consiguiendo, la forma en la que lo está haciendo, sobre todo en casa, tiene, digamos, un nivel técnico que hace que te dificulte mucho en fase defensiva, ¿no? Pero bueno, sabemos a lo que nos exponemos, pero confiamos en nuestra forma de jugar. Tenemos que ser un equipo muy decidido en fase defensiva, tener esa predisposición para hacer una presión constante y luego, no solo eso, sino tener personalidad con balón, porque ellos también es un equipo que les gusta defender poco tiempo, son impacientes porque ellos están siempre muy relacionados con el balón y nosotros vamos a pretender todo lo contrario, ¿no? Sabiendo que va a ser difícil, pero creo que es un partido de personalidad y de decisión, con y sin balón. Y con esa idea vamos a ir y confiando en ser eficaces también, porque al final es imprescindible para ganar, pero aún sabiendo la dificultad del partido y la dificultad del escenario, estamos mentalizados para ganar y aparte de 3 puntos sería un chute de confianza muy grande, porque es uno de los mejores equipos de la categoría.